Gure herriaren nortasun adierazpide behinenetarikoa euskara da. Euskal Herrian pertsona guztiak bil daitezke euskarara eta munduan zehar beste asko ere bai. Euskararen komunitateak ez du mugarik, orori zabalik dago. Komunitate horretako hiztunek badute beren adierazpidea indartzeko premia eta badute euskararekin etxean sentitzeko gozea. Gaur egun hedabideetan biltzen da bizitzaren joanetorriaren parte importante bat. Plaza publikoaren eremuari dagokion errepresentazioa hoietan gauzatzen da, eta hoietan sortzen eta birsortzen iruditeria kolektiboa ere. Berria eta Euskal Hedabideak oro har hainbat indar eta jardueraren sustatzaile dira. Hizkuntzaren normalizatzaile eta berritzaile, herritarren adierazpiderako gune, kulturgile, ondasun sortzaile, gizarte eraldatzaile. Indar kohesionatzaile eta integratzailerako kulturbaliabide modernoak dira Euskal Hedabideak eta tresna sozial bateratzaileak. Hiztun komunitate guztiek dute mundua beren hizkuntzaren kristaletik ikusi eta kontatzeko beharra eta eskubidea. Berria eta Euskal Komunikabideok, Euskal Hedabideok, zeregin funtsezko horren muinean gaude. Berria unkari zabala eta independente izateko sortu zen, Euskal Komunitateko sentsibilitate guztia kontuan hartzekotan sortu ere. Ezaugarri horiek bermatu eta pluraltasunen aldeko konpromisoarekin kaleratzen du lantaldeak Berria. Kazetaritzako irizpide profesionalak ezarriz, iritzi publikoari eskaintzen dion eguneroko informazio horian. Hala, gizartari zerbitzu bat eskaintzen dio Berriak, bai paperean eta bai sarean. Hori guztia ez da kosturik gabekoa, ez papereko Berria, ez internetekoa. Erabiltzaileek esku-eskura duten material guztia prestatzeko dozenaka profesionalen ordu askotako lana dago atzean, ahalegin handiak, erabaki zorrotzak. Bistakoa da sektorea asko aldatu dela urteotan, baina baita konsumo ereduak ere. Berriak etxibarik eutsi beharko dio egoerari, baina zailtasunez eta oztopoz betetako etorkizunari ezin dizkio argiizpiak berak bakarrik aurkitu. Bide lagunak behar ditu. Batetik administrazioa. Orain arteko ibilbidean instituzioen ekarpena garrantzitsua izan da eta aurrerantzean ere are garrantzitsuagoa izan behar du. Instituzioak gizarteko beste sektore askorekin estuki inplikatuta daude, herriaren trakzionatzaile direlako eta gurekin ere hala izan behar dutela uste dugu. Aurrera goaz eta urratsez urrats egindakoa sendotzea da bidea. Bestetik, ezinbesteko bidaide izan ditugu irakurleak, arpedunak, Berria lagunak. Eta horien ekarpena eta inportatzia sendotzeko, herrian luze zabal diharduten gizarte eta kultur eragile orotarikoei, sindikatuei, enpresariei, ikerlariei, hezkuntza sistemako irakasle, langile eta arduradunei, eta kirol arloko eragilei ere dei egiten diegu gure gana bil daitezen. Etorkizuna eraikitzen bat egin dezagun. Euskal Hedabideen prestigioaren eta erabilaren erantzunkizuna denona da. Herritar guztioi deiten dizugu Berriaren eta Euskal Hedabideen zereginaz eta etorkizunaz gogoeta egin dezazuen. Eta lagun gaitzazuen, bakoitza bere neurrian, baina egunean gehiago irakurri eta gure lana babestuz, konpromisoa hartuta. Ekainaren 21ean, 15. urteurrena ospatuko dugu. Parte hartzera gonbidatuta zaudete orain hasi eta ekaina bitartean egingo ditugun ekitaldietan eta jadanik zabalik ditugun kanaletan. Idatzi gurekin etorkizuna, izan zu ere Berria laguna. Geroa zugan.